zer den, oso modu orokorrean esan da, nik uste gure bizitzari zentzua ematen dio, no? Igual esageratzen ari naiz pentsatuko dute, baina nik ezingo nuke nire bizitza imaginatu kulturari gabe. Kultura bere zentzu orokorrean, bai? Kultura guztia da, kultura da ere txakolinon bat dastatzea. Orduan, bai, gure animalia izaeratik kaldentzen gaituen oro, ezta? Eta bizitza benetan disfrutatzen uzten diguna. Zaila da hori, ze urrengo belaunaldiak egingo du nahi duena, ezta? Igual saiatuko gara zerbaiti garrantzia ematen eta esaten begira, maita ezazue hau edo bestea, eta belaunaldi berriek esango dute, erabakiko dute, hau bai, hau ez. Ezta? Orduan nik balio emango nioke giza imaginazioari, hori edozerren gainetik, ezta? Imaginazioa ba, muga apurtzeko, jaso dutena deusestatzeko eta gauza berriak sortzeko, jaso duten hori birmoldatzeko eta beren egoerara adaptatzeko, beti ere, ba, hori giza imaginazioa den indar poteretsu hori aintzat hartuta edo azpimarratuta. Orduan batez ere hori, imaginazioa eta burua irekita izatea gauza guztientzat. Hau da, zaharra den horren aurrean burua irekita izatea eta berria izan daiteken horren aurrean ere burua irekia izatea. Aztarnak uztea, ez da, irudietan aztarnak oso argi geratzen dira plasmatuta, nola bai. Orduan, olako bagaje irudizkoa uztea, baina berriro ere belaunaldi berriek egin dezatela nahi dutena irudi horiekin, ez da.